Bueno, ongi etorri guztioi, hemen gaude, lekutxo honetan, plato txiki honetan, eta eskualdeko beste konbidatu bat izango dugu jarraian. Gaurkoan garaiko alkatea konbidatu dugu, Erramun Osa. Erramun, Gabon, ze moduz? Gabon, zuei. Ondo? Ondo, bai. Gogoratzen zara horreneko oin dela 3 urte egon zinela? Bai, Ez da gogoratzen edo, gogoratzen zara? Gogoratzen nintzela akordatzen ez. Bai. Arrezkero hori apur bat egin dugu. Bai, 3 urte. Lehenengo begiratzen egonaz eta 2021 urtean egon zinen. Bueno, ja horrein ja bigarren legealdian, edo gelintzaldian zaude ja, dagoeneko urte bat igaro da. Ia urte bat igaro da, ez? Bueno, urte bat ekainan igaroko da. Urte bat agintaldi berrikoa ja Bai, ekainan. karo. Bueno, gauza askotaz egin behar dugu jarraian, lehenik eta behin. Galdetu nahi notzun abertzelan joan zen pasadan igandea, landare azoka lehenik eta behin landare azoka, gero autoeskundetaz ere hitz egingo dugu. Baina, bueno, landare azoka. Bideli zen idane argazki bat, argazki polit bat, euraldia lagun izan zenuten baita ere, eta jente ugari ez, hurbildu zen garaire ez? Azokara? Bueno, nik uste dut esaterako lehenengo eta behin azpimarratu behar duguna da, hau garaiko udalak antolatzen dau, Urkiola landa garapena alkarteagaz batera, eta intentzinoa zein den, ez da? Eta lehenengo intentzinoa bintzat geurea da, alako gauzak antolatzen direnez, ez dakit azoka antolatzearen. Gure helburu izan da lehenengo sektorea ikusaraztea, lehenengo sektorea erosleekin harremanetan jartzea, eta balioan jartzea lehenengo sektorearen ekarpena gure inguruan, ez da? Bereziki landa eremuan. Bizaritxan esaten dut, lehenengo sektorea da, azken finean gure ingurua zaintzen da bena. Askotan, garaira eta inguruko zeretara joaten garenean, eta ikusten dugu zanean berdeguneak eta arbolak eta bestelakoak, horiek ez dira bere ezazten. Baten aritzen da, horiek zaintzen, inguru horiei jagoten, eta importantea horiei, nola baiteko, ikusgarritasuna ematea eta egiten duten lan horretan baita be, pixkat balioan jartzea. Eta uste dut, hausnarketa bat egin behar dugula tandanok, batez bere, lehenengo sektoreri nola emon. Ez bakarrik ikusgarritasuna, baizik eta belaunaldi barriek, etorkizunean, lehenengo sektorean jarduteko aukera eta bizipoza. Ekoizleak pozik gelditu ziren, pasan domekan? Bueno, guretzako, lehenengo eta behin, esan dudan moduan, pasaren urtean eguraldi txarra egin euskun, eta frontoien egin behar izan gendu lehenengo aldiz. Alabe, arrakastatxoa suertatu zen, kontuan hartuta giroa zein zen. Pasadan domekan jende asko urreratu zen garaira. Asko ez da? Arrakastatxuera izango zeunke? Esango zeunke arrakastatxuera izan zela? Arrakastatxuera izan da, eta alde horretik esaterako ara urreratu zirenak, bat zere saltzaileak oso pozik, bat jendearen harreragatik, eta horrezaz gainera, ara urreratu ziren batzu be, bueltatu ziren etxera, baina genera asko salduta, eta hori da importantea, ez da? Gero, behin alegin bat egiten denean eta emoitzak eskuratzen direnean gitxenez izatea indar nahikoa urren urtean barriro errepikatzeko. Seguretzako importantea da garai moduko udalerri txiki batean behintzat era honetako gauza bai antolatzea. Zenbagarren edizio izan da, urtengoa? 10. 10. Beraz 11. bat egongo da. Ez, dudarik ez dago. Dudarik ez dago. Hor gainera 10. izan zen, kontuan eki behar duguna da, 2020an dagoeta batean, pandemia zabatatzala, ezin izan zela antolatu, eta gero barriro ekin geuntzala 2022an, ez da? Hora, hau ez da dudarik, hau beri momentuan antolatu zenean, antolatu zen horri jarraitutasuna emoteko, guretzako alegin bat suposatzen dago, baina iruditzen eta alegin hori importantea dela, eta horrek eskatzen da bela baita bere etorkizunean berpentsatzea zen nolako osagai barriak sartu aldiran, urreratzen direnentzako bai atsegingarriago gertatzeko. Bueno, aposten gara arrakastatzua izan zelako, jente asko hurbildu zen garaira, eta, egun garrantzitsua izan zen, ez? Landare azoka, eta gero hauteskundeko eguna baita ere. Zelan bukatu zen, Domeka? Domeka oso ondo amaitu zen. Balorazioa? Nik uste dut, hor badira balorazio orokorrak edo eta gero balorazio partikularrak gure bada, udalerri mailakoak, ez da? Nik uste dut, nik sarritzen esaten dut elkarrezketetan eta loko gauzetan, gauza bada hainbatetan zer publikatzen den, eta gauza bada hainbatetan publikatzen den horren norarte islatzen daben errealitatea.
Eta hemen zerbitzu publiko ez berba egiten danean, eta zerbitzu publikoak hobetzeko proposamenik egiten ez danean, eta espaloiaren beste aldetik, harriak botatzen ibiltzen garenean, ez dut inolako mesederik egiten gure zerbitzuei, gure zerbitzuak hobetzeko daukaguzan erronkei eta bar. Gu pandemia batetik gatoz, pandemiaetan ez du esplikatzen, baina pandemiagaz batera gure gizartea etengabe, eta gero eta indarra handiagoz zahartzen ari da, eta zerbitzu barriak eskatzen dauz. Horrek eskatzen dagoena da, egin behar dela akordio orokor bat, akordio bat positiboan ikusteko erronko berriei zelen erantzun. Jarte baldin gara horretan, adostasunetara, danon artean erraz iritsiko gara. Orain, jartzen baldin gara nola edo ala, gobernatzen dabeneak erasotzearen, hango kritika, besteko greba eta besteko ez dakiz zer, oso autoregaz ez dugula aurrera egiten. Batzuen espektatiba zen, alderdi jeltzaleak eze bazala hauteskundeak irabaziko, EH Bilduk irabaziko ebazala hauteskundeak, eta errealitate gordina da, domaikan alderdi jeltzaleak irabazi ebazala hauteskundeak, hori biztan da bardindu egin zala esertuko kopurari jagokonez, eta horrezaz gainera, botu kopuruan ere, gora, distantzia, 30.000 botoko aldea dagoela. Hori izan da, askotan azpimarratzen denean EH Bilduren gorakada, badirudi, ahaztu inakula, hor egon dela korronte politiko bat, birritan hauteskundeak irabazi dabezanak Euskal Autonomia Erkidegoan, eta izan da Podemosen inguruan egondan korronte politikoak, eta korronte politikori amildu egin dela. Amildu da horren beste non legebiltzarretik kanpo geratu den. Orduan, hemen jende batek pentsatzen da benean, hau da, eta gainera mapak eta bestelakoekin, gero nola edola irudikatu nahi da, saldu izan dan, baieztapen bat. Azken finean, hauteskundeak gertatu aurretik, gauza batzuk gertatuko zirela esaten zen, gero gertatu ez direnak. Nik uste dut ikuskizun dagoela, gero benetan, garragunean eta domekan emondako argazkiak, etorkizunean, horrela jarraitutasuna izango duen. 3 urte barru izango dira udal hauteskundeak. Eta beraz ja beste 4 urte barru izango dira, gainerako berriro ere legebiltzarrerako hauteskundeak. 3 urte asko dira. Eta 3 urte asko direla esaten dudanean, esaten dut atzera begira, duela 8 urte, Podemosek hauteskundeak irabazi bazalako Euskal Autonomia Erkidegoan, eta pentsatu 8 urte beranduago non dagoen. Horrekin lotuta, horrek ez dabe guzan gure alderdi jeltzaleak gogoeta sakona egin behar ez dabenek gobernagarritasunaren inguruan, eta batez bere, egin behar duguna da, gure jardun politikoa herritaren gana urreratu. Herritarrekin egin behar dugu konektatu. Urbilago egon, behar izanak, bizkat behar izanetatik gertua egon, da ikusi, zen olako aurreikuspenez, zen olako erabagiak hartu behar diren, datorkigun gizartearen beharrei, behar den eragingarritasunez, apaltasunez, humiltasunez eta gertutasunarekin erantzuteko. Gero, horrezaz gainera, nik nire udalerriari begiratuz gero, guk oso pozik gauze lortutako moitzekaz, azkenean alderdi jeltzalea izan zen, lehenengo indarra, gara gainerako udalerria moduan, eta hori beste kontua du bai, ni azpimarratze gustatzen jatana, askotarikoa da. Askotarikoa izateak ez da izan behar bakarrik deskribopen bat, baita ere gobernatzeko orduan eredu bat. Gobernatu behar da, kontuan hartuta, denona eta denontzat direla batetik erakundeak eta denontzat izan behar dutela politika publikoak. Eta alderdikeriarik gabe gobernatu behar dela, ze askotan, gobernagarritasun eredu ez batzuek berba egiten da benean, ikusi behar da gerozen hola gobernatasun eredua bideratzen den, gobernatzen da bezan erakundeetan. Non askotan, ez dan hain zuzen denontzako gobernatzen, baizik eta inguruko intzako. Eta horrepe ez da laguntzen, pixka bat bizikidetza eraikitzen eta askotarikoen arteko gizarte hori hilbantzen. Orduan, uste dut, dano daukagula pentsatu beharra, gure gizarte ereduaz, gobernatzeko ereduaz, gizarte eraikitzeko moduez, eta errespetatu behar dira, iraganean sarritan sufritu behar izan dugu ezberdin pentsatzen dabenak jasartzeko sektore
jakin batek eduki da ben, ez bakarrik intentzioa, baizik eta izan duen jarduera politikoa, eta hemen ere ezin da ibili etengabe ezberdin pentsatzen damenak seinalatzen. Hemen egin behar dena da onartu, gizarte plural batean bizi garela, eta denon artean egin behar dugula, denok elkar hartuta egin behar dugula, hain zuzen be gure badugu gizarte hau gerota sendoagoa, gerota demokratikoagoa, eta geroz eta helduagoa izan dadin. Pluraltasuna aipatu duzu, eta hemen ez dakite datu hauek uste dute ondo dauzela. EAJak 117 botu lortu ebazan, EH Bilduk 100, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra 7, Elkarrekin Podemos 4, Bost 4 eta Sumar 2. Bost. Bost Voxek lortu eban? 4 Voxek bai. Bost, bale. Pluraltasuna dinozu, herri txiki batean pluraltasuna badauzkazu, gara izateko. Eta nik egunean bertan, bateri izan eutzen, ez da? Eritsiak iritsi, boseri botoa ematen dautzen, herritarra, negu beste eskubidea dauka, auto hori egiteko. Negu beste eskubidea. Ez da horregatik zentsuratu behar. Gero diskutituko dugu, gauzak nola egin behar diren, ze iritsi daukagu esaterako izartea, antolatzeko eraz, etorkin berri egin beharreko harreraz, gure da guztia. Baina oso kontuan eduki behar duguna da, gure gizartea plurala dela. Eta plurala izateak ez du esan nahi gero, plurala izatea zukatzen da bena da, gobernatzen dugunean bebai, askotarikoa dan errealitate hori kontuan hartu behar dugula. Danontzako gobernatu behar dugu. Eta danon behar izana kontuan eduki behar duguz, eta gero, baina batean diskutitu behar duguz, zaik gizarte eredu daukan batek, besteak eta bar, eta hori konfrontatu behar dugu, eta batez bere gero herritarrek erabaki behar dabe tokatzen denean. Baina aldi berean, inor ez da gutxietsi behar, ez eta baztertu behar, zu moduan pentsatzen ez da belako. Baina hori izaten ari naz, jende bat edo herritar batzuk, kontuan hartuta. Baina bardin izatera honabaitera alderi jeltzalea zari nazenean, edo EH Bildu zari nazenean. Badago jendearen alditik, jende baten partetik, alako erra moduko bat, baita beni somatzen dudan alderi jeltzalearekiko, nik ulertzen ez dudana, nola eraikiko du gizarte bat, benetan, zu moduan pentsatzen ez da bezanak, nola baztertu gure baldin baduzuz, eta aintzagotzat hartzen ez baduzuz. Hemen, danok hartu behar dugu oso kontuan, eritsiak eritsi guztiak direla errespetagarri, diskutitu behar dana, horrek ez dago esan gure, inor horregatik gutxietxi, jasarri edo seinalatu behar danik. Bueno, alde batera utziko dugu hauteskundeetako datuak, eta hemendik aurrera ikusiko dugu ze gertatzen dan, ia akordioaren baten dagoen Alderdi Sozialista EAJaren artean, baina hori ja, Hori ni seguru nago akordioa egongo dela. Eta Emmanuel Pradales lehendakari izango dela. Emmanuel Pradales lehendakari izango dela. Uste dut zeregin ugari daukagu zela. Ezen garela luzamenduetan ibili. Komeni dela gobernu bat eratzea akordio bat egitea albaitareinen. Komeni dela baita ere akordio hori islatzea erakundeetan, legebiltzarrean eta Eusko Jaurlaritzaren osakeran. Eta komeni da gainera politika publikoen ikuspegitik behintzat hor behar besteko eragingarritasunez heltzea. Ez gara konturatzen, baina legebiltzarra eratu, Jaurlaritza eratu, gero aurrekontuak onartzeko prozedura jarri behar da abian, ezin dugu denborari galdu. Bueno, hemen dauzkat prestatzen egon izenean elkarrizketa, gauza asko neuzkan zuaz komentatzeko eta zuri galdetzeko, jakiteko zelan dauzen, ez? Zerbitzu publikoak atara duzu, aipatu izan duzu orain, eta otsailean Sagardui sailburua segun zinen, okerez barago, ez? Argazki baten ikusi zeituztet, eta garaiko mediko zerbitzua berreskuratzeko asmoarekin. Imaginatzen dut hori proiektua gelditu egin dela edo aurrera pausoak eman dira mediko zerbitzu hori berreskuratzeko? Zelan dau? Bueno, printzipioz borondatea dago Eusko Jaurlaritzaren aldetik lehenago arreta zerbitzu hori barriro garaira erabateko. Ez da izango ohiko zerbitzu bat. Nolakoa izango da? Gauza arruntak edo... Gure aurreikusmena da printzipioz astean behin edo birritan. Astean behin edo birritan. Egon alizatea, jendea zuzenean hartatu alizatea, eta bar. Lehen bat zegoen be bai? Lehen bat zegoen, eta hori duela 3 agintaldi galdu egin zen.
nik uste dute hor partez badagoela erosotasuna zerbitzua emoten da benen partetik, esan gure dut ez Jaurlaritzaren partetik bakarrik. Ni badakit erosoa dela, hori askotan eskola eredu ez berba egiten dugunean bebai, bitu, nik udalerri ugari izauten duaz Nafarroan, garai baino biztanleria gitxiagoaz eta eskola daukienek. Claro, nik ulertzen dut momentu jakin batean, eragingarritasunen ikuspegitik eta zerbitzu antolaketaren ikuspegitik behar direla inguruko eskoletara, baina horrek ere ez dago esan gure eskola horreipe, bizkarra, eman behar diotenik, hain zuzen ere, barruratzen duten anizasun horri, eta batez ere ara aurreratzen diren umeak eta udalerriak aintzakotat hartu behar ez da bezenik. Lehen arreta zerbitzuaren kasuan, konpromisoa dago Jaurlaritzaren partetik zerbitzu hori izan dudan moduan berriro antolatzeko garain. Pentsatu dauko baita ere gainera espazioa zein izango dan. Espazioa printzipioz irisgarritasunaren aldetik eta erosotasunaren aldetik gure aurreikuspena da alkatearentzako goreta dagoen espazio hori izatea erabiliko dana etorkizunean lehen arreta zerbitzu hori kokatzeko. Non dago espazio hori? Hori dago lehenengo pisuan, udaletxean bertan. Eta, badago leku bat, jendea iserita egoteko, han igogailua dago, zenot bilatu behar da, leku bat izatea irisgarritasunaren aldetik baita ere erosoa, herritarrentzat. Orduan hori, gure konpromisoa da, azkeneko bilera hori egin gendunean bebai, izan zen behin gobernu barria eratuta, egingo direla behar diren urratzak hori gauzatu ahal izateko. Hori konpromiso hori badago eta konpromiso hori gauzatu egingo da. Gainera, horretan unai Bizkaiko aldu nagusiak beti izaten eban gu garela, udalaren txikietako alkatea garela insistentzialistak. Horrean, gu hori tokatzen jakuna da insistitzea, are gehiago konpromisoak hartu direnean. Tosko, nahiko zeunke, berreskuratzi edo martxan jartzi, orain beste epe batzu zabaltzen diezela Gasteizen eta... Nik uste dut, ea uda bueltan, posible izango ditzake? Ea hori gauzatzeko moduan gauz. Datorren kurtsorako, agian? Nik uste dute lekua atontzea xamurra da, ez dago eskatzen aparteko zerarik, eta iruditzen jata urte honen bukaeran, datorren urtenen hasikeran, egon genkela kondizioetan horretarako. Eta horre dauka zer ikusia baita be, daukagu beste filosofia bategaz, eta aldan neurrian esatareko zerbitzuak herritarren gana urreratzea. Hor lehenengo alein bat egin du baita ere podologia zerbitzuagaz, horrek guretzako zerbitzu hori urreratzea importantea izan da. Besteak beste, ekiten den dabelako, bat ere pertsonen nagusia leku batetik bestera mugitu behar izatea, inorizako eskapatzen, adin batetik aurrera, zerbitzuak urreratzen ez badozuz, jendea poliki baita be kalera irtetzeari usten dut zauzta. Zerbitzu urreratzen duzan neurrian, errezagoa da jendeape zerbitzu horrek erabiltea, eta are garrantzitsuagoa dena, bere bizikalidadea hobetzea. Orduan, podologia zerbitzu antolatu dugu moduan, laster batean baita be, auzotaxi zerbitzua martxan jarriko dugu modu berdinean, eta abar, nik uste dut horre dauka lotura, hain zuzen be, aldan neurrian behintzat, zerbitzuak, itxeneko zerbitzu batzuk urreratzea, herritaren bizikalidadea, mugikortasuna, eta barrari, behintzat, alik eta ondoen erantzun alizeteko. Mediko zerbitzua eta amaitzeko, printzipioz, zei izango zen, egun bat edo... Printzipioz bat gabiz, egun bat edo bi, astean. Astean, ordu batzuk. Ordu batzuk, guk daukagun volumena daukagu, eta izan behar du, gure aurreko espena da, osagarria izatea berrizko ambulategiko zerariken, orduan, kontua izango izateka, bat ez jarraitutasuna, errezeta, zenbesterako kontuak, edo jarraipen arrunta egin behar den kasuetarako behintzat, gutxen zori antolatu alizatea. Eta, baki udano, gainera etorkizuneko plantamendu bat badagoelako, lehen arreta zerbitzuaren inguruan, gero eta zerbitzu gehiago pilatuko dira ambulategietan. Horren izan behar du zerbitzu osagarri bat. Hau da, gauza normalak egiteko modua eskainiko da bena jendea mugitu beharrik eukibarik, baina gero bestetik bebai, momentu jakin batean, beste gauza batzuk egin behar direlako, edo berrizera, honberko da jentea, edo Durangora, edo Galdakaora, gaur honean gertatzen da moduan. Zeba biztale dauzka momentu honetan garaik? 314. 314? Eta 34. Eta horietatik zema dume dauz?
hori ez dakit esaten. Eskola aipatu duzuelako, nahi izango zeunke eskola bat eukitzea ere? Eskola bat antolatzen edo zerbitzu bat antolatzen denean behiratu gara perspektiba baten. Ze, gero, umeako oain badauz, batez bere jende gaztea dagoelako, jarri behar gara eskola montatzen denez egiten egun batetik bestera. Eta montatzen denean gero zer ingo du 10 urte barru edo 15 urte barru. Horregatik izaten dut, danok, eta hori askotan, badakit hau ulertzea batez bere, azpiegitura ugari daukan udalerri baten kasuan kostatu egiten dela, ezta? Eta zentzutan dinot hau. Biatu behar duguna da zerbitzu publikotan eta ere baliabide publikoen ikuspegitik eraginkortasuna. Dano gure genduko euki pisina bat, dano gure genduko eskola bat, dano gure genduko ambulategi bat, baina egingo bagendu mapa bat eta udalerri guztietan pisina bat, ambulategi bat, eskola bat eta egon beharko balitz, gero, uste dute inguruko udalerritako alkate bai, badaukatela pixkate sentsazio bat, gero inbatetan errazena izaten dela azpiegiturak antolatzea eta montatzea. Eta gero, beste bigarren buelta bat dakar horrek, eta da, azpiegitura horri bizigarritasuna emotea, beraz hori suposatzen du gastu publikoa, eta mantenua beste gastu publiko bat. Horon, guk oso garbi ikusi behar duguna gure lehentasuna non jarri behar dugu zen. Eta nahi behintzat, agintaldi honen ikuspegitik oso garbi daukat, guk podologia zerbitzu antolatu dugu moduan, lehen arreta zerbitzua gure tamainan, eta gure behar izanei begira antolatu behar dugu modu berdinean, beti beste zerbitzuakin osagarritasunez, mugikortasuna kontuari irtenbide bat eman behar dutzago modu berdinean, planteatu behar duguzela eta fokalizatu behar ditugula gure baliabideak dauzkagunak eta lortu aldo guzan danak gure herritarren bizikalitatea hobetzen. Hori izan behar dugu gure ikurratu gure abia puntua. Bakarrik horregaitik aipatu duzunez lehen eskolakue horregaitik izan galdetu dutzut, sin más. Herriko taberna, zelan da herriko taberna? Zabali dago, edo esleituta dago, edo lizitazioa bi aldeiz atara behar izan zen, eta ez dakit momentuz zelan dagoen edo... Momentuz lehenengo lizitazioa atara zen, enpresa bat aurkeztu zen, baina izabazan honan zen lizitazioarako jarritako baldintzak, eta orduan baztertu egin zen. Bigarren lizitazio aldi bat zabaldu da, apirilaren 29an amaitzen dana. Oraindik ez da amaitu da, beraz, apirilaren 29an amaitzen da epea, hau da datorren astelenean, eta gero ondoren, bidez, datorren astelenen amaieran bilduko da kontratasio batzordea, eta hasiko da, hau badakizu ez dela sasoi batean moduan sobreak eta bestelakoa, eta euskarri digitalak erabiltzen da horretarako. Elektronikoki dana. Eta era honetara bentsat ekiditen da, inork bere interesen arabera baita ere eskua sartzea, eta askoz gardenagoa eta justuagoa izatea egiten diren esleipenak, beraz ikusiko dugu datorren astearen amaieran zenbat aurkeztu diran, eta gero gu nahiko genduko bintzat lizitazioa, gauza kondo bidean bintzat albaitarinen bideratzea. Momentuz ezin dut esan, zenbat aurkeztu diren, 29an amaitzen dalako epea. Momentuz itxite dago? Ez, zabali dago. Zabali dago. Zabali dago, orain arteko lizitatzaileek daukaten kontratua da, maiatzaren bukaera artekoa, beraz hori horrek normaltasunez zera. Baina horrekin lotuta, bai izango dut, guk herriko tabernari buruz daukagun ikuspegia zein den. Guretzako, guk herriko taberna zabalduta mantentzearen urte batzuetan udalak dirua galdu dago. Beste berak egiten dituelako inbertsioak. Eta orduan, guretzako herriko taberna zabali mantentzearen zentzu bakarra da herritarrei alkartzeko eta alkarrekin egoteko espazio bat eskaintzea. Hori da guretzako batez bere daukan zentzua. Orduan, guretzako lehentasunezkoa da herritarrei eta urreratzen direnei zerbitzua hobea eskaintzea, zerbitzua ezin da egon eten da hainbat astetan aurreko urtetan gertatu da moduan eta herritarrak nora jun ez dakitela. Orduan, guretzako importantea da printzipio biei eustea. Zerbitzua hobetu behar da, uste dut hobetzeko margen handia daukala, eta bigarrena oso kontuan eduki behar duguna da, zerbitzu horren helburu nagusia da jendeari
alkarregaz egoteko eta bizitza komunitarioa egin ahal izateko espazio bat eskaintzea. Jendeak kartetan ibilteko, jendeak kafe hartu ahal izateko, lagunekin egon ahal izateko, partekatzeko momentuak ere bizitzan zehar, egunean zehar, eta horrek eskatzen da bena da, denok egin behar dugula, buelta bat, batez ere, herriko tabernaren ereduaren ingurua barrean. Beraz, maiatzaren azken egunera arte zabali dago momentuz, eta hilak 29 arte aukera dago epea edo proposamenak eta aurkezteko, lizitazioa, eta sorterik daukazuen, bigarren aldi honetan, ez? Bueno, beste gauza asko, aipatu izan duzu zerbitzuena, mediko zerbitzuena, lehen arretaren zerbitzuena, eta baina aipatu duzu taxi, auzotaxiarena. Hori 2024ko horrekotuetan uste otortu ezin zala, beste proiektu batekin, gero galdetuko dutzut beste proiektu potolo batekin, eta auzotaxia jartzeko asmea daukazue aurten, ez? Zelan dago? Bueno, hone dauzka aurrekari batzuk. Bere sasoian saiatu nintzen, Bizkaiko diputazioan, mugikortasunaz arduratzen den sailagaz akordio batera iristen. Gure analizia da, gaur egunean landa eremuan eskaintzen den zerbitzu publikoa jendearen mugikortasunari bizkat erantzun behar dutzena, ez da bela funtzionetan. Ez da funtzionetan, ez urdutegien aldetik. Eta ez da ere plantamenduaren aldetik ez dalako egokia. Hau da, kontuan eukida egun, esaterako gaur egunean daukagun, batetik, goizean, zera bat, eguerdian eta gero iluntzean. Claro, eske inoren beharrei ez dut erantzuten. Eta gero gainera geralekuak. Badaukagu, esaterako, zerean, Santa Katalinan. Beste badaukagu beratuko gurutzean. Beste badaukagu plazan. Claro, eske Santa Katalinan norbaitek hartu behar izatekotan, eske jendeak eta eguraldia laguntzen da ben zerbait. Baina bestela, imaginatu izu igual egin behar duela kilometro eta piku zera taxi bat aktualizateko garraio publiko bat hartzeko. Hemen inguru honetan dauzkagun bestelako eredua zer dira? Bazkenean, taxi zerbitzu bat antolatuta dago, Durangokoa diferentea da, Durangok baita badauka beste helbururen artean, batez ere pertsonaldua leku batetik nolabait mugitzeko arrastasunak emotenena, baina inguruko baserrietatik eta jendea jasotzen dau, eta eramaten dau gune batera, eta gune horretatik aurrera hartu alduzu edo trena, edo hartu alduzu autobusa, edo bestelako garraio publiko bat. Gure kasuan ezin du halakorik antolatu. Eta gure eredua zen da, jendea hartuko dugu eskariaren arabera esaten da bentokian, eta eroango dugu, edo Berrizera, Abadinora, Jurretara edo Durangora. Eskualdien, gehen bat, eskualdera ez? Bai, segatik Berrizen dauelako gure erreferentziazko ambulatorioa, jendeak batez ere erosketak eta Abadino inguruan egiten da bezalako, Abadino, Jurreta, Durango horretan, eta orduan gure dugulako jendearen bizimodua pixkat erraztu. Nola funtzionatuko dago horrek? Jendeak bezpenan deituko dago, zerbitzu hori izango dutazu, halako ordutan gure dut, behar dut Berrizera ailegatu edo Abadinora jaitsi, eta orduan taxiak hartuko dago, eta gero ez den orduan jasoko dago, eta berriro ekarriko dago berrira. Hori da eredua, printzipioz jarri dan prezioa izan da 3 euro zerbitzu horrengatik, eta gero diferentzia udalak bere gaina hartuko dago. 3 euro joan etorria? 3 euro bidaia bakoitza. Bidaia bakoitza. Orduan zekaro ez dakigu, jende batek igual hartuko dago, eta joango da Abadiñon, eta autobusa, edo trena, edo dena delako hartuko dago, beste nonora joateko. Edo beste barik, bertan egingo ditugu erosketak, eta erosketekin bueltatuko da herrira. Hori da modu bat, baita be jendeak bere kotxean mugitu beharrik ez izateko, hasteko irisgarriagoa izango da, aldan neurrian partekatua, hau da, zuertatzen baldin bada, ordu antzeko batean, beste baten batepe bai gure da bela, hor bilatuko da edo sustatuko da partekatzea zer hori, eutzigarriagoa izatea, eta gero bestetik bilatzen duguna da, gutxienez, gaur egunean, batez ere zerbitzua zeri begira dago gazteak eta helduak. Gero tartekoak ere badira. Baina mugikortasunen aldetik zein dauka problemari gehien gaur egunean gazteak, hainbatetan kontuan ikusi behar duguna da, derrigorrezko irakaskuntzari dagokionez
16 urtetik aurrera ez dagoela garraio publikorik. Hau da, derrigorrezko irakaskuntza bitartean, hezkuntza sailak autobus bat jartzen du, baina derrigorrezko irakaskuntza amaitzen denetik aurrera, gurasoen, aitona amonen, bizkar geratzen da kontu hori, eta horrek suposatzen dau, askotan sekulako zama, familientzat. Bai eroateko orduan eta baita ere ekartzeko orduan, eta mendekotasuna. Eta gero daukazu, daukaguz baita ere pertsona helduak. Helduak zen zentzutan, edo kotxea gidatzeko edo zaitasunak, edo ez daukienak, beste barik. Eta askotan, medikura joateko edo nondena joateko, beste norbaiten premian dagozanak mugitu alizateko. Horren, egin behar duguna da, horreri, buelta bat, prozedura ni baino gehiago luzatu da, hemen montatu dugun administrazioa horreri buruz behin beharko genduke egune batean pentsatu, ze montatzen ari gara administrazioa gero eta, gutxieneko bermea bete behar dira, horrekin oso ados nago. Baina egin behar duguna da administrazioa gehiago harindu. Gauzak egiteko orduan, bideratzeko orduan, kostatu egiten da hainbatetan gauzak aurrera ateratzea. Bere momentuan egin genuen ordenantza, imaginatu ez da, bere momentuan lehenengo ordenantza idatzi. Gero ordenantza hori onartu behar da lehenengo komisioan, gero osoko bilkura batean, gero publikatu behar da. Gero publikatu eta itxi behar da, aldi bat norbaitek edozein elegite, norbaitek edozein iruzkin egin alizateko. Gero espadago, hainbat egun pasata gero, bueltatzen da eta berriro berresten da batzordean, gero berresten da osoko bilkuran. Eta gero behin betiko publikazio motinako asunto horrek. Osa, tarte horretan, hainbeste hilabete pasatu dira. Igarutzen dira, eta galbaiti zagoz, eta askotan ez zagoz, ez dago zure esku. Bidaltzen duzu eta noiz publikatuko dabe, eta noiz amaitzen dape, eta, zorionez, prozesu guzti hori amaituta dago, zorionez kontratua izenbetuta dago taxi zerbitzua emongo daben jendearekin, hori ere lotuta dago. Hori galetu behar notzun, taxian nungo izango da? Jorretakoa izango da. Egin dugu berba inguruko taxistekaz eta bar, eta bilatu duguna izan da, taxi zerbitzua emongo daben pertsona bat, baina bere inguruan bebai, gertatu alda aldi berean bi behar izatea, edo gertatu alda egun horretan edo momentu horretan berak ezin izatea. Horrean, behar duguna da, norbait zerbitzu hori emango duzuna, baina inguruan bebai taldetxo bat eukiko da bena, zerbitzu hori emon alizate. Hori ere lotuta dago, eta lasteraziko gara bonoak saltzen. Udaletxean jendeak erosiko ditu, eta honek funtzionatuko dago, jendea udaletxeara joango da, bonoak erosiko ditu, 3 eurotako bonoa edo... 3 eurotako bonoak, eta horren berak gure bost, 15 euro, 10 euro, eta gero, zerbitzua kontratatzen da benean, bono hori emango dutza taxistari, eta gero, hilaren akabuan, ingo duguz, egin beharreko likidazioak taxi zerbitzu hori emoten da benagaz. Datorren hilean martxan jartzeko aukera izango da? Hortxe ibiliko gara. Nik esperantza daukat, datorren hilean ibiliko gara horretan. Eta edozein biztalek hartu izango dago bonua? Hartu al izango dago bonua? Jarri duguna izan da, batez ere, mugari gizutzago jarri gazteei eta adinekoi, eta ero tartekoei jarri dutzago bono kopuru mugatu bat. Pentsatzen dugu, bate baldin badauka, zen normalean, lan egiteko sasoian dagoen jenteak ez dago taxi zerbitzu baten premiarik. Goizeko 7:00 edo 8:00 bere lanlekuan dago, eta beste hainbat Bilbon, edo beste Arrasaten, edo beste eremu batzuetara joaten da, normalean jende horren premiak urriagoa dira. Baina, horrebe jende horrepe hartzeko aukera eukiko dago. Datorren hilean martxan jartzen den. Eta beste proiektua, jarduera desberdinak edo anitzak egiteko espazio berria San Miguelen ere hori onartu zen. Imaginatzen dut hau proiektu sakonago bat izango dela, ez? Martxan jartzeko modukoa, ez? Ez dakit aurten ze asmoa dago edo zer aurrera pauso emango diezan gainaunen ingurua, baina... Hainbatetan ikusten espada ere gauzak egiten dira. Hori ziur nago. Gero, alako bat egiten, ze gertatu da, ez da, babitu. Galdera egiten, aldera hori gaur egiten didazunez gero, gaur daukagu hain zuzen bezoiko bilkura, proiektua landutako proiektua onartzeko,
datorren diru laguntza batzuk eskatu duguz, batzuk eskuratu dugu ja, proiektu hori aurrera atera izateko, pasaden urtean jaso gendu zen 153.000 euro Bizkaiko Foru Aldunditik azpiegitura hori sortzeko, beste laguntza batzuk ja kudeatzen ari gara. Gauzak ondo bidez, gaur gainera plegua bebai ja deialdia egin alizateko, lizitazio prozesua hasteko eta baria gaur onartuko dugu, beraz, ondo bidez, uste dut uda bueltan lizitazioa egiteko moduan egongo garela, eta uda bueltan udazken hasierarako obrak hasita egongo direla. Gure asmoa da, alda neurrian aurten, edo datorren urtearen hasikeran amaituta egotea. Espazio hori erabileran nintzeko izango da, gure asmoa da batez bere adineko pertsonak eta gazteek tartekoak ere bai, beste ohitura batzu dagoz, nolabait espazio seguru bat eta eroso bat eskaintzea kirola egiteko, eta bizimodu osasuntsua garatu ahal izateko. Gaur egunean esaterako adinekoen kasuan problema dauzkagu, ze batez bere gimnasia eta loko kontua kulturitxan egiten dira, baina espazioa dauzka bere mugak, kontuan eduki behar duguna da espazio hori bere sasoian eskolak izandakoak direla, eta horren jende kopuruaren ikuspegitik bere muga daukaz. Hori espazio hori antolatzera guazena egongo da frontoiaren eta bolatokiaren ondoan. Printzipioz, proiektua komunikatuko dau espazio hori frontoiko aldagelekaz, beraz ez dukiko aparteko azpiegitura hori, partekatuko dau frontoiak daukazan bestelako komun eta aldagela eta bestelakoekin, eta horrek itxura berri saiatuko gara, eta nire asmoa bentsat hori da inguruagaz bat egitea, hau da ez izatea mamotreto bat, eta izatea lekua ez da izango haundia, baina izango itxura 80 metro karretukiko dauz, baina izatea leku funtzional bat. Hau da, erabiliko da bezana jadanik dagozan azpiegitura batzuk, bolatokiaren parte bat eraitsi egingo da, eta gero mantenduko da beste parte bat, eta horreri emango dutzagu osotasun bat. Zer horre kontu dauko, proiektu osoa? 400.000 euro. 400.000 euro? 400.000 euro bezabarne. Bueno. 400.000 euro, gaur onartu behar dugu zanpleguak, dira 400.000 euro bezabarne. Lehen erramuna ipatu izan duzu, taksia jartzeko momentuan, ze prozedura eraman dan, zenbat gauza behar izaten dira onartzeko, eta guzti hori, eta imaginatzen dut horregatik aldetu dut, olako proiekturen bat, urte bat behar izaten dau edo gehiago, pleguak onartu, lizitazioa atara, herriko taberna moduen, lizitazioa atara, ian norbait aurkezten dan, proiektuak ikusi, onartu, eta esleitu, eta olako gauzak bai izaten diez. Bien, datorren urterako beste leku bat dekozue hor landare azoka egiteko, ez? Bueno, landare azokan guak... Eguraldi txarra ingo balu, Bueno, ez dago horrekuspenetan hori erabiltzea, ze eguraldiak lagunduko espaleu, erabiliko genduke frontoia. Frontoia, ez? Hori igaz nik uste izan zen esperientzia hon bat. Bai, pasan urtean, ez? Bai, pasan urtean eguraldia oso txarra egin eban, eta akordatzen az, handina bezperan edo 2 egun lehenago, Urkiolatik galdezka ez da, zer egingo dugu, eguraldi oso txarra da, eta zer egingo dugu, suspendintu egingo dugu, eta ez dugu suspendituko. Egingo dugu frontoian. Leku estali badaukagu, gainera pasaden legealdiaren hasikeran gainera egokitu genduna, eta hori leku hori aproposa da, holako gauza bat antolatzeko eguraldia laguntzen espadozku. Eta nik akordatzen az, produktoreak eta bar, etorri zirenean, hasieran zen, dagoen eguraldia gaz, eta non ipiniko, ez da, mintxan toltuko, bai, eta jendeak eskertu eban alde batetik, eta gero bestetik, jende aurreratu zen. Nik uste dut azpiegiturak erabili behar dugu zela modu iriki batean, eta lortzen eta sortzen diren azpiegiturak izan behar dira, askotariko erabilera ahalbidetzen da benak. Gu ezinbestez, ahalik eta terramendurik handien atera behar dutzagu daukagu zen azpiegiturei txiki edo handi izan. Eta orduan ezin dugu, hau bakarrik honetarako ez, hau honetarako eta bestelako gauza behar direnean hau erabili beharko dugu. Claro. Bueno, gauza desberdinak martxan dekozue, eta orain beste bat, hau izaten da,
Ni badakite oso importantea dela, hiri antolamendu plan orokorra, udaletxe baterako, ez? Baina ez dakit biztanleentzako hau ze motatako plana izaten dan, ez? Izaten da gauza bat olako gordina, ez? Baina importantea baita ere. Azkena, garaike onartu eban azken hiri antolamendu plana, 1981 izan zen? Bai, urte dezentea igaro dira. 33 urte. 33. Eta urte hauetan segin dira gauza desberdinak puntualki. Aldaketa puntualen bat, baina sakontasunez ez da eraberritu. Ez da egin. Osa, orain onartu behar da, ez? Eta orduan, guk nik behintzat oso garbi neukan, eta guk esaterako hauteskundetara aurkeztu ginean, oso garbi neukan duela 33 urteko planeamendu bategaz ezin dugu irudikatu. Ze, planeamenduak, jende bate pentsatu alda goza, en fin, zurruna, urruneko dela ematen dago. Planeamenduak irudikatzen dago 10-20 urte barruko garai. Osea, buruan ikusi behar duguna da, guk zen nolako garai izatea gure dugu 10-20 urte barru. Gaur egunean zen nolako behar izana daukaguz. Eta gainera kontuan hartuta, tarte horretan, legeak be aldatu egin dira. Sasoi baten esaterako nukleoak egon ziren, eta nukleoetan esaterako eraikitzeko aukerak egon ziren, gero hori desagertu egin da. Gaur egunean eraiki alda bakarrik, kaskoen inguruan, gure kasuan, eta esaterako horrako beste errealitate bat ere kontuen eduki beharra, baserrien eraberritzea zelan albidetu edo zelan sustatu. Guk etxe bizitzaren ikuspegi izanen abordatu aldugu, egin alduguz. Ez da gizan bat etxe bizitza, edo egin alduguna da, daukaguzan aldan eurrian balio etxe. Orduan, nik uste dut hor oso baserria, badakigu danok, baserria dira tamaina handikoak, sasoi baten esaterako baserrian bertan, ez bakarrik familia handiak bizitzeran, familia handiak bizitzea ez gainera, berazan baita ere ekonomiaren oinarria. Bertan bizitzeran abereak, eta ez da. Gaur egunean, lehenengo sektoran lehen esan dugu moduan gainbehera etorri da. Eta ez badautzago urten bide bat emoten behintzat, familiei eta erraztasunak emoten, baserria zen bestelakoak eraberritzeko, baserri horrek, jauzi egingo dira demoragaz, ezin da mantendu baserri handi bat, jatua, ingurua, eta importantea da jendea bizitzea. Batetik, bizitzea, ingurua baita be, berak mantenduko da bezalako, eta mantentzeako baita be, ondare hori ez da. Hor pentsatu behar dena da, seguru asko, beste udalari hainbatetan egin dire moduan, igual bi familia unitate bizizatetik, bizizatera igual bidea eman behar dugula. Horrek badauka zer ikusia baita eren esan duan moduan, 10-20 urte barruko garai. 10-20 urte barruko garai izin da izan, ondino, are espazio gehiago porlanez betetzen da bena. Zaiatu behar duguna da, horreka bilatzen, gure ingurumenaren ikuspegitik, ingurua eta gure ondare hori babestearen ikuspegitik, gero horrezaz gainera, daukagun behar izanei bai erantzuen behar dutzago. Eta erantzuen behar dutzago, bai baserrien eraberritzea kontuan hartuta, eta baita ere etxe bizitzak eskuragarriak gazteentzako eskuratuta. Gaur egunean daukagun beste problematika da, gazteek ez daukatela etxe bizitza eskuratzeko inolako aukerarik ez delako eraikitzen. Eraberritzen dira baserriak, mundu guztiak daki, baserri bat eraberritzeak sekulako kostea dakarrela, eta hori gazte baten etorkizun ikuspegi bati erantzuteko beste giltzen bide batzuk bilatu behar direla. Planeamendua balio behar duzko irudikatzeko 10-20 urte barruko garai, balio behar duzko ikusteko herribideak, azpiegiturak, basopolitikak, pistak, irudikatzeko gure mugen barruan, zen olako garai izatera nahiko genduken. Eta horregatik da oso importantea, oso da txosten teknikoak zen bestelakoak, horregatik da oso importantea herritarren partaideitza eta herritarrek euren iritziak bai emon alizatea. Eta hor ez da erraza, hemen bilatu behar duguna da interes orokorra. Gero planeamenduaren inguruan eta beti dago baten bat, eta niri
ni daukala lur sail hau, igual. En fin, rekalifikatu ezkero, horrek aukera emango dauzta, orain, lau soz balio da benak, bider ez dakizema dizatenko. Biatu behar duguna da, herri moduan, biatu behar duguna da, denon interesak ustartzea eta bilbatzea eta ikustea, gazteei nola erantzun, adinekoei nola erantzun, gure azpigituren nola antolatu, gure ingurua nola jagon. Hiri antolamentoren gainean, momentu honetan aukerarik badau garain baserri bat zatitzeko, familia bat nahi izango balu zatitu, aldau, edo lau etxe bizitzetan zatitzeko aukera. Ez horren beste. Ez horren beste. Momentu honetan ez da onartzen. Esaterako bi antolatzeko bai. Bai, zatitzeko. Baina esaterako laura jauzi egiteko ez. Ez, eta aukera emango luke nik uste dut hori izan behar dela, aztertu behar dugun, zer nolako ezagorriak bete behar da bezan esaterako baserri batek, era honetako erraztasunak, uste dugu, esaterako era honetako erraztasunak emonezkero, errazagoa izango da. Gero gainera, gizarte ereduari buruz ere dauka horrek, pixka gizarte ereduaga zer ikusia. Esaterako familia berekoak, baserri batean, baina, bakoitza bere espazioan, egon ezkero, horre be lagundu alduzku belaunaldien arteko harremanak sendotzen, eta batez ere, behin adin batean iritsita, alkarren babesean, ahalik eta gehien, bi urteetan bizi izan zeren eremuan bizitzeko aukera ematen dut horrek. Eta, horregatik da importantea irudikatzea, normala da moduan, bakoitza bere eremu pribatua gure dugu. Baina aldi berean egin alduguna da hori eremu hori zaindu, baina aldi berean erraztasunak emon belaunaldi diferenteak alkarregaz bizial izateko, baina ez hori bakarrik. Bilatu behar duguna da modu bat, baita be, etxe bizitzak eraikitzeko ez modu inbasiboan, modu mugatuan, baita be, gaur egunean batez ere gazte dauki izan problemak, etxe bizitza eskuratzeko orduan errazteko. Horrek eskatzen da bena da, eragina izan behar duela batez ere publikoa, espazio hori publikoa izan behar duela, esan gure dut, ezin dela espekulatu, espekulatzea tartean sartzen denean oran etxe bizitzen prezioa izugarri garestitzen da, eta orduan ez dugu, hain zuzen ere bilatzen dugun helburua lortzen. Orduan, planeamenduak balioko deuzku, nire ustez, herri eredu baten inguru abarrean adosasunak lotzeko. Plan honek etxe bizitza berri zenbat etxe bizitza berri jasotzen dauz? Horren nino plana martxan jarri behar dugu, azteko. Baina hori proiektua edo lehen saiakera? Bere momentuan gu badaukagu proiektu bat, gehienez, 24 etxe bizitza ere egitzeko. Gehienez, 24? Bai, etxe bizitza ere egitzeko. Erdigunean imaginatzen dut, ez? Baina, bilatu behar da. Esan gure dut, badaukagu irudi bat, badaukagu baita proiektu bat eginda horren inguruan, terren horiek esku pribatuen dagoz. Baina, egin behar duguna da gozak ez atzitek aurrera baizik eta lehenengo eta egin behar duguna da pentsatu, non ere egitzako menidan, zenbat ere egitzako menidan, lehenengo takada batean, hogeta beharrean gitxeo egin behar dira ikusteko benetan espektatiba noratzen. Gauza bat da jendeak asikera batean, esatea etxe bizitzaren premia dagoela, eta gero, prozesuri martxan jartzen denean, dena delako arrazoiengatik gerta aldalako, igual, etxe bizitza batzuk utxik geratzea, eta hori ez da kontua. Hora, bilatu behar duguna da, lurra izatea alik eta merken, horren eraikinean alik eta txikina izateko, ez bakarrik eraikinak, eta gero inguruan behar da bezan azpigiturak, eta benetan eskuragarri izateko. Eta gero bilatu behar duguna da, hor lankidetza bilatu beharko dugula erakunden artean, hori posible egiteko. Hau da, ezin dugu pentsatu gazten behar izanei, izaterako erantzungo ditugunik, 300.000 edo 400.000 euroko etxe bizitza planteamendu bategaz. Horban, eskuragarriago, eta inkluso planteatu behar duguna da, jarduera publiko baten perspektibatik, alogeraren kontua sistema hori nola jarri gainken martxan, bilatu behar duguna da problema konpontzea, problema bintzat partez bideratu alizatea, eta horretago erraztasunak eman behar dugu. Ikusiko dugu, zelan jarraitzen dagoen plan oroko berri hau eta noizko ongo dan. Gure aurreikuspena da gaur lehenengo aurkezpena egingo da. Eta hortik aurrera, prozesu osoa orain arte egin dira, txosten teknikoak eskatu dira, bai zerbitzu diferentei, URA, diputazioa, en fin, Eusko Jaurlaritza eta bar.
Eta nik gure nukena da, nire ilusioan izango litzateke, ze uste dut hori gure egin behar dela, legealdi honen amaieralako, plana amaituta gotea. Gero ez dakit ordurako ja, onarpen fasea ja, beteta ongo litzaken edo ez, men gutxienez, legealdi honen bukaerarako urrengo agintaldiaren hasieran, ja plana Prest edukitzea, prest izatea. Bueno, komenta idazu beste gauza bat, maiatzaren 24an izango, maiatzaren 4an izango da Garaiko eta Lantzeoko herrien arteko zenidetza, garain izango da, ez? Eta okeratu, aipatu behar du baita ere, Baskarian parte hartzeko izena emateko azken eguna hilak 29 dela, okerez berago, ezta? Ikusten duzenez, 29an Gauza asko gertatuko di, ez? Bai, benetan, bueno, komenta idazu zenidetzarena, zelan nondik datorren edo... Bueno, zenidetza ja duela urte batzuetatik gola datorren kontu bada, dantzariak izan ziren zenidetza horren ardatz, eta bueno, hori antolatzen da urte batean Lantzegora bisita eginez, Garaitarren kasuan, eta hurrengo urtean Lantzegoko jentea nolabait Garaira etorrita, ezta? Bueno, zenidetza horren ardatza da bi herri txiki, bi eremu ezberdinetan, bi errealitate ezberdin, baina azken finean balioa jartzea herri txikien arteko elkarrekikotasuna gauza eta maila kulturalean eta maila sozialean. Pasaden urtean berreskuratu genduen pandemiaren ostean kontu hori. Oraingoan ja geratu gara bi udalerriok hori maiatzaren lehenengo astean egingo dela aurrerantzean, ze orain arte beti dantzan egonda, pixka bat noiz izango, baina komeni da ja data bat jartzea, eta orduan aurrerantzean gure aurreikuspena da maiatzaren lehenengo asteburuan egingo dela hori, aurten garain, datorren urtean Lantzegon bertan, printzipioz 11etan hartuko dugu Garaiko herritarrak eta korporazioak hartuko dauz Lantzegoko jende eta korporazioa San Juanen, ermitaren inguruan, han normala danez, gu gara joaten garen alan hartzen gaituzte, 11etako bategaz, alkar, 11etako bat tartean dela alkarregaz egoteko aukera eukiko du, ea eguraldia laguntzen duzkun, laguntzen espadozku, ermitan egin beharko dugu, inoiz egin dugu moduan, eta gero hor aurreikusita dago Gerediagagaz batera, halako nekropoliaren bisita bat, eta gero herriko leku emblematikoen bisita bat. Gero gura aurreikuspena da gitxigora bera 3 gitxagotan eguraldia lagunduz gero plazan egingo dugu Baskari bat. Plazan? Plazan. Horretarako biakarpak eta aginduta dagoz. Eguraldi txarra egonez gero hori frontoian egingo dugu. Eta hor, San Miguel inguruan handauzkagu, pixkat, zenidetza horren 3 izaguarri. Alde batetik daukagu mugarri bat, bestetik daukagu artea, arbol emblematikoa gure kasuan, eta gero, hor dauzkagu baita ere maastiak. Maasti txiki bat daukagu, eta maastia dauka Arabako Errioxarekin lotura, mugarriak dauka azken finean, mugarriak sinalatzen duelako espazio simboliko importante bat, eta gero bestetik artea, guretzako baita ere arbola emblematikoa, beste gure ikurra ere, gure bandera ere irudikatzen da bena. Komentatzen, gogoratzen egonaz, maiatzaren 4 eta apirilaren 29 eta komentatzen egon garela, baina hori datorren astea da. Bazirudien aste asko falta zirela, baina hori pasaban datorren astean da. Hilak 29, datorren astelena, okeres benago astelena da, eta lagua izango da zapatua. Datorren astea. Lehen baten eban, hilak 29an amaituko da epea, eta bazirudien ez dakit, zenbat aste faltako zirela, baina dia egunak. Egunak, egun garrantzitsua izango da beraz datorren astean. Datorren astea garrantzitsua izango da Garairako. Bai. Ematen dago. Egu guztiak dira garrantzitsua. Esaterako, ontzu amaitu dugu, esaterako gauza horrek ez dira askotan ikusten, ez da? Ontzu amaitu dugu beratuko bidea, Abadiñoko udalagaz batera, horrek ere obra importanta suposatu izan du. Ontzu esaterako sartu dugu berriro alegazioak
egin nahi den linea elektriko baten 3. linea dela eta ez dela, guretzako importantea da, lehen esan dudan moduan. Hemen, egin behar duguna da, benetan sinisten dugun hori praktikatu. Gu gure ingurua, gure herritarrak defendatu gure badaguz non nahi, egin behar duguna da hori politika publikoetan islatu. Hor badago proiektu bat, badakizue ondalak itxi, jarri zalako bigarren linea bat, gure eritxearen kontra, gure paisaia inbaditzen da belako besteak beste, eta besteak beste ez da bezalako dagozan bestelako azpigiturak ere baliatzen. Hemen ezin duguna egin da, torren bakotxak jartea bere linea bestearen ondoan, eta horrela espazio guztia izorratu, ez da? Eta, bueno, hor badago esaterako transizio ekologikoa dela, eta ez da Eusko Legebiltzarrean onartu barri den lege horren inguru barrean, esaterako hor badago aurreikuspen bat, esaterako era honetako azpigitura jartzen da bezan ebe bai tasak ezartzekoa, gut tasa bat ezarrita daukagu. Lehenengoa jarri gendunean, onartu gendunean, batez bere argindarra eta bestelakoak eroaten da bizanentzako, batez ere espazio publikoan. Lehenengoaren kasuan elegite euki gendun, eta ikusi gendun, egon alzala akats administratibo bat eta komeni izala hori zuzentzea eta ez deukala zentzurik, gero arriskoan jartea erabaki batzuk epaitegien zirimolan, eta orduan, berriro onartu gendun, eta une honetan horren inguruan bebai, badago saiakera bat, batez ere konpainia handien kasuan, oztopo jartzeko. Baina hori guk azkenen eramango dugu. Guk uste dugu landa eremua ezin dela erabili gauza subsidiarioa izango baliz moduan, eta nola jende gitxi bizidan, eta jende horrek azkenean protestarako aukera gitxi daukazan, hemen jartzen dugu edo zer da listo, ezta? Da nik inoiz izan dut, ezta? Ni seguru nago, Bilboko Gran Bian harako torre handi batzuk eta kablea jarriko balira, baina hori izateke ausartuko. Badirudi landaren muan, eta gaina, bigarren linea jarrita eta paraleloan 3. bat, gainera, kontoniko behar duguna, linea bakoitzak azpian hartzen da bezala 50 metro. Horrek, suposatzen duzku, 50 metro eta paraleloan beste 50 metro, 100 metro, oiz mendiaren magalean, egongo litzatekela erabat kondenauta 75 urtetan. Hori guk ezin dugu onartu, ezin dugu permititxo. Eta guk joango gara azkenera, joan behar den tokira, joango gara hori ekiditeko. Azteko, badagorako azpigitura bat jadanik, erabili aldana, eta bestetik, pentsatzen dugulako, ezin dela onartu holan ingurumena, zera erabiltzea beste gitxi batzuen interesak tarteko. Bere momentuan horreri alegazioak aurkeztera gindoa zela berbaz ibili ginen Bizkaiko Diputazioagaz, Bizkaiko Diputazioa bere alegazioak aurkeztu bazan, eta gu jarraituko dugu zeregin horretan. Lehen esan du planeamentua, 10-20 urte barruko garai, aurreko planeamenduak ja 30 urte, guk saiatu behar gara baita be gure ingurumena eta gure ingurua zaintzen. Gure balioa eta gure ekarpena inguruko udalerri baita ere egiten deutzaguna hori ere mantentzen. Eta hori suposatzen duguna da guk defendatu behar dugula baita ere espazio hori. Espazio hori defendatu behar dugu eta gainera espazio hori eraberritzeko baita be alegin bat egin dugu. Pasaden urtean bakarrik, gitxi gora bera, birlandatu dira 40.000 arbola. Inoiz egin den birlandaketarik handien egin da arain. Eta helburua da, ez bakarrik ustiepen ekonomiko bati begira birlandatzea arbola batzuk. Ze gainera hori ere guretzako diru sarrera importantea da. Baina horrez ez gainera, 1000 arbola barri birlandatu duguz, eta hori egingo dugu aspaldi galduta gonden espazio batean, segurazko aristirik handiena inguru horretan. Uran, aritzak, pagoak, gorostiak, beste erabateko gaztainondoak, beste erabateko paisaia baten biagoaz, kontuan hartuta, klima aldaketaren ondorioz, gero eta lehorragoa izango direla ingurua, eta behar duguna da gero eta diversifikatu gure eremu hori, hain zuzen be, gure bizikalidadea are hobe izan daiten, eta baita ere, inguruko herrietako pertsonentzat bebai, izan dadin hastia hartzeko eremu, aisialdirako eremu, garai bezalako bazterrak, berrizkoak, eta bar.
Bueno, Ramon, placer bat izan da, zugaz egotea momentu hauetan, minutu hauetan, lehen hasieran, karrezketaren hasieran komentetu izan dut, zure bigarren legegintzaldia zala. Aurrenekoan, badakizu legegintzaldi honen hasieran, galdera bat nahi nizun horregatik aipatu nahi dut hau, alkateen soldatak eta aipatu izan dira legegintzaldi, ointela urte bat, ez? Ez dakite Durangoko alkateak ze bat kobratzen dauen, eta besteak, eta guzti hori. Zure kasuan berdin jarretzen duzu? A ber, ni gauza bat argitu gara dut. Ni ez nago jendeak kobratzaren kontra. Baina uste dut, erantzunkizun politikoa daukagunok, oso kontziente izan behar dugu, eremu pribatuan. Era bateko soldata kobratu alizateko zen nolako ardurak, dedikazioa, eta zen nolako lanak, eta zen nolako burua usteak hartu behar duzu zen. Orduan, horren suposatzen da bera norbaitek eremu publikoan, soldata bat daukanean, oso kontziente izan behar dau, batetik herritarren zerbitzura egon behar dela, eta bigarrena, alegin guztiak egin behar da bezala bere herritarren bizi baldintzak hobetzeko. Bestela alperri da. Nik ez du kobratzen. Ez du kobratzen, batetik ez talako nire ikuspegia, uste dudalako gehi profesionalizatu dugula politika, eta politika behar dugula herritarren altzora gehiago eroan, interesa behar dugu zala albo batera itxi. Ez du kobratzen, pentsatzen dudalako gure udalerriak bitarteko urria daukazala, nik askotan hori diskutitzen du bai diputazioagaz eta behar da mundu guztiagaz. Gu dauzkagu eskumen danak, baina ez dago apenas bitarteko horik eskumen horrek garatzeko. Eta nik oso garbi daukat, daukagu zan bitarteko guztiak. Eta lortu aldugu zan danak, bideratu behar dugu zala gure herritaren bizi baldintzak hobetzera. Eta nik ez daukat horre inolako interesik. Mundu guztia badaki, nik azkenean, baina nik kobratzen ez duan moduan gure zinegotzi, ez da kobretan. Izan herriko taldekoak edo izan alderri jeltzalekoak. Ez komisioetan parte hartzeagatik, ez osoko bilkuretan parte hartzeagatik, eta uste behar dugula politika humanizatu. Eta behar dugula pixka ikuspegi horretatik bebai, azteko oso kontziente izan zen nolako ardura daukagu zen, ardurekin batera zen nolako aukerak, aukera izugarriak ematen ditu, alkate bat izatea edo diputazioan egotea edo gauzak egiteko. Eta gauza positiboak egiteko gure herritarren bizi baldintzak hobetzera doazenak. Eta gauza txikietatik hasi, tasi zerbitzu bat, podologia zerbitzu bat, planeamendu urbanizazioa, edo zen gauza ugari egin daitezke gure herritarren bizi baldintzak hobetzera bideratzen direnek. Perfecto, Ramon. Placer bat, lehen esan dudan moduan, eskerrik asko, eta beste bat arte. Itzagoten dut 3 urte pasatzea, aurretik etortzea nahi baduzu. Bueno, beti hola etortzea, nahi duzuenean ni prest. Ia aurrerako prest dauen taxi zerbitzua. Hori seguru. Seguru, ez da? Hori seguru. Ia mediko zerbitzua ere badaukazuen. Hori ere seguru. Ia herriko taberna martxan dagoen, eta guzti hori. Bueno, Ramon, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hemen bukatzen dugu, hurrengora arte izango da. Eskerrik asko guzti hori.